Primeran B2, 88 atsegin dut. Bideoak eta argazkiak partekatzeko sare sozial ezagunak, Instagramek, ezkutatu egingo ditu aurrerantzean, erabiltzaileek jasotako like edo atsegin dut adierazten duten bihotzak. Facebookek ere antzeko neurria hartu zuen duela gutxi. Twitterren bidez zabaldutako mezuan, arduradunek adierazi dute momentuz proba bat baino ez dela izango, 7 herrialdetan egingo dena. Kanadan, Australian, Italian, Irlandan, Japonian, Brasilen eta Zelanda berrian. Erabaki honen bidez, erabiltzaileen arreta argazki eta bideoetara eraman nahi dute eta ezainbeste eduki bakoitzak duen onarpen mailara. Sare sozialaren arduradunek diotenez, partekatutakoak izandako arrakastari begira egoteak, antsietatea eta bestelako arazoak eragin ditzake osasun mentalerako. Haien ustez, hobe da bihotzak ezkutatzea arazoa kontrolatzeko. Neurri hau ez da hainbaten gustoko izango, izan ere, influencer direlakoek atsegin dut kopuru hori erabili izan dute babesleak eta kontratu oparoak lortzeko. Horietako askok, gainera, robotak erabili izan dituzte like kopurua ahazteko. Dirudienez, 74.000 inguru profil faltsu daude sare sozial honetan. Dena den, horrek ez du esan nahi bihotzen baliabide hori behin betiko desagertu denik. Instagramen adierazi dutenez, euren komunitateari buruzko informazio fidagarria izan nahi dute erabaki egokiak hartzeko.